Ituren eta Zubietakoak ezagunenak dira, baina ez bakarrak. Gaur Arangurengo Joaldunak edo Zanpantzarrak ezagutuko digu taldeko lehendakariaren eskutik, Urtzi Alkasena. Arratsaldeon eta ongetorri. Arratsaldeon, bai. Orduan, pentsatzen dut dena prestatzen, ez? Bai, orain da ditugu inoteriak eta justu asteburu honetan, Mutiloan, Anibarrean egiten dira herri desberdinetan, guri Ibarra gara 6-7 herri, eta urten, asteburu honetan tokatzen du Mutiloa. Mutiloan egiten ditugu ostiralean, egiten du txokolata bat eta gero kalejira bat. Eta horrekin gabiltza. Gainera, 5. urte hurrena da urtengoa zuentzat. Bai, gu hasi ginen duela 5 urte, Anibarrean dago euskara talde bat, euskarazko euskal kulturarekin lotura dituen ekintzak egiten dituena, eta horietako bat izan zen Joaldun ikastaro bat. Eta egin nuen 3-4 egun ikastaro horrekin, eta gero handia sortu zen taldea. Elkartu ginen 10-12 pertsona, 13 pertsona, igual hasieran gehiago, gero jendea gauza asko egiteko, eta hasi ginen hori taldearekin, ensaioak egiten, eta gehien bat ateratzen gara Ibarrean. Ibarreko orentxeroa, inauteriak, euskaren astea, eta gero bai daude igual ekitaldi batzuk Iruñerri mailan, igual alduena jaten da, edo horrelako. Eta ze momentutan erabaki zenuten taldea sortzea, 2014 horretan? Bari, ginen nuen kurtsioa, eta atera zen ongi, 10 pertsona edo elkartu ginen, eta hemen, igual Euskal Herri osoan, Euskal Herri beste herrietan eta igual ez daude, hemen Iruñerrian, iaia, ez dakit zergatik, baina iaia auzo edo herri gehienetan taldea dago. Daude, eta orduan, gu elkartu ginen, eta ongi hitz egiten, atera genuen taldetxo bat, 10 pertsonekoa edo, eta hor gabiltza. Eta horretaz gain ere, zerikusia zuen euskarazko taldearekin, ez? Bai, Ibarrean dago euskara talde bat, sortu zela 2004an edo, pixka bat hori euskarazko jarduerak, euskal kulturarekin dituen jarduerak antolatzeko. Eta horietako bat izan zen kurtsi hori. Eta hori aparte egiten du euskaren astea, orentxero ospatzen du, horrelako ekitaldiak edo festak edo. Horren parte zinela zu ere? Bai, egon taldean gaude erdiak edo hiru lau izango gara ere euskara taldekoak. Taldetan ibiltzen gara. Gainera, sortu zen Joaldunen taldea 10 urte betetzen zituenean euskara taldea, ez? Bai, gutxi gara, han euskara taldea, lehendabizi, elkartu ziren biztanle batzuk, taldea sortu gabe, baina hasi ziren pixka bat hori euskaren eguna ospatzen eta gauza txiki batzuk egiten, taldea izan gabe. Eta gero eman zuten pausoa taldea sortzeko. Eta hori 2004an, eta horiek lege betetzen du 15 urte eta gu 5 urte. 5. Eta zen nolako urteak izan dira 5 hauek? Bueno, han Ibarrean azkenan, Ibarrak biztanle asko ditu, 10.000 biztanle ditu, baina azkenan gero mugitzen dauka herri giro hori, eta mugitzen garenak azkenan jaia berdinak gara. Baina, poliki gauzak egiten ditugu, eta urtean zehar 4-5 atera alditxo, igual Iruñan egiten direnak, gero ere urtean behin egiten da Euskal Herriko Joaldun festa, egiten da aldatzen herria eta gu ospatu genuen 2016an, eta poliki gauzak ateratzen dira. Eta ikastaro batetik orduan sortua, eta zen nolako ikastaroa izan zen? Nola ikasten da Joaldun nola bilakatzen da batek? Bai, azkenean da probatzen. Azkenean da Ibarreak hartu, hasieran esplikazio pika nola lotzen da, nola jazten dira, eta gero da egin, eta pausoa egin, eta eman, eta poliki. Jende berria gehitu da urte hauetan, edo? Hasieran da la novedad, edo ez dakit da, eta 10-12, gero jendea dauka osko egiteko, igual umeak, eta bizia aldatzen, eta batzu igual erori ziren, baina gero beste 2 sartu ziren, hor gabiltza pixka bat, bete animatzen dugu jendea, parte hartzera, baina hor gabiltza. Baldintza berezirik beharrezkoa alda ezakit, adina edo? Adina bai esaten dugu azkenean joaiak pisatzen dute
eta igual txiki bazara, esan dugu gola 16 urtetik gora, minimo, bestela, azkenean pesatzen dute joareak. Igual, etorri dira ume batzuk probatzera, baina gero ja, azkenean, edo nor, printzipioz, egin dezake. Zu hasieratik zaude? Bai, nintzen ikastaroan eta gero handikona. Eta zergatik animatu zinen eta zergatik jarraitu egin duzu, zer du gustoko duzuna? Azkenean, ez dakit, da, bizkat, Ibarran, beti dituzu gauza bat Ibarran eta ekarri bat dituzu kanpoko ez dakit zer, kanpoko taldea igual ez daudelako, musika taldeak, edo kanpoko jaldunak ez daudelako, eta azkenean, nire ustez, ona da, azkenean, auzo edo Ibar bakoitza, edo herri bakoitza, autogestionatzea, eta alba du, horrelako taldeak, edo musika taldeak, edo jaldunak, edo trikitilariak, horrelako gauzak sortzen badugu eta ditugu Ibarrean bertan, azkenean, bai, eta identitate ere propio bat, ez? Joaldunak azkenean, kultura dela, eta hori da. Bai, gero egun dia ez naiz musikari ere, eta azkenean... Dena lotuta dago. Bai. Lehendakari bezala, adibidez, zeintzuk dira zure ardurak? Printzipioz, lehendakariena eta hori da, zerbait formal. Azkenean, sortu behar duzu erakunde bat, eta eskatzen dizute lehendakari bat, diru zain bat, pixkat formalki. Gero bete beharrak, printzipioz, guztiok egiten dugu berbera, gauza gordetzeko guztiok gordetzen ditugu, da pixkat, denak egiten dugu berdin, da pixkat paperetan edori eskatzen dizute. Bai, eta talde polita sortu da. Bai, azkenean daukagu giro polita, azkenean, ateratzen zarenean, egon zara 2 ordu lehenago, horrek eramaten, lotzen, azkenean sortzen den giro hori, batzu ja ezagutzen ginen lehenatik, baina ez batzuk ez, eta sortzen den giro kuadrilla polita da. Eta azkenean guztiak Ibarrekoak zaretela? Bai, kasu honetan, igual bat edo kanpokoa da, igual Iruñerrikoa, baina bai, gehienak gara batzuk gara angurengoak, dago beste horrela Bianokoa, gehienak igual mutiloakoak, mutiloa kapitala edo biztande, eta Ibarrekoa guztiak bai. Orduan talde irekia da, edo nor sartu daiteke? Bai, printzipio, beti esaten ari gara esaten eta baltzen, no? Parte hartzeko. Eta entxeguak adibidez, inauteria gerturatzen direnean gauzatzen dira, edo urte osoan zer ez dakit? Normalean, dugu Ibarran egite ditugu lau bost aktuazio, eta igual batzutan, baten bat esaten du, igual atera baino lehen gatzen gara arratsalde batean eta esatzen dugu pixka bat. Azkenean, ateratzen zara lehentxerotik eta gero ja, 2 hilabete, igual baten bat esaten duela. Esaten du pixka bat eta gero afaritxo bat. Bai. Ez dugu egiten hilabetero edo pixka bat aktuazio bat aurretik, baten bat esaten dut. Eta ekitaldia ailegatzen denean nola bizitzen duzue? Bai, abian ja normaltasunez. Igual hasieran batzuk jartzen ziren pixkat urduri, egingo dut, guztiei pasatzen zaigu. Baina, azkenen, ongi, daukazu rutina bat, joareak hartu, eraman, jantzi, jo, eta gero dena bildu, eta listo. Baina, normaltasunez, bost urte eta gero. Bai, eta gero poteo-oren bat. Hori da. Bai, azkenean besta da. Bai, azkenean joaten zaren ekitaldietara, inauteriak, Euskaren astea, dena, dago festa barruan, festa giro barruan edo. Eta joaldunen eguna aipatu duzu 2016an? Bai, ja duela hasi ziren, igual 20 urte edo txantrean, egiten joaldun festa, eta elkartzen ziren Euskal Herriko joaldun talde gehienetakoak. Eta gu 2016an, proposatu ziguten egitea Ibarrean, eta bertigorik gabe, espatuko dugu. Beren eman 2 urte bakarrik, eta hori egin genuen hor mutiloan, artea zen oso ongi, egin zenbat laburo 30 edo joaldunak hartu ginen, goizan kale jira, gero baskaritxo bat, kontzertuak arratsaldean, eta kriston eguna. Jardunaldi polita. Bai,
azkenean, horrelako ekitaldietan elkartzen zarela jende asko, eta polita esaten da. Eta orduan, aurten, gelditzen dena da mutiloako inauteriak? Bai, mutiloako inauteriak astu honetan, eta gero ja hurrengoan egiten dira labian onere. Egiten dut ere kalejira bat eta afaritxo bat. Eta inauterietan, gero beste herritan egite dituzte, baina gu ez gara joaten. Beste desberdinak egite dituzte edo beste... Zenbat izango zarete? Ba, printzipioz sortzi eta sortzi, normalan sortzi atera, gu ere daukagu bandelari, eta sortzi eta bandelari ateratzen gara. Eta printzipioz, gero sortzi ekipo ditugu. Normalean, hobe da, taldean, 12-15 pertsona, gero, atera basara sortzi. Eta estutan, hori, igual bat lanean, beste bat, hori. Eta horrela, hobe da, 10 izatean not, gero sortzi ateratzeko. Eta guri, normalean sortzi, eta gero bandelari. Batzutan bandelari gabe, etzen gara, sortzi eta bandelari. Eta lehendabiziko ikastaro hori, adibidez, nork eskinitakoa izan zen edo nola? Atera zen ibulgi euskara taldetik, baina gero, ezagutzen genituen jaldu talde batzuk, arrosaiako batzuk, eta txantreako batzuk, eta etxekin genuen haiekin, eta etorri ziren, uste dut hori, txantreako bat eta arrosaiako bat. Ezagutzen genituela biztaz eta etorri ziren, eta ikurtzoa ematera, eta oso jatorrak. Joaldun moduan, beste jairen batetan zanpantzarrak daudela eta bar, fijatzen zarete edo ea nola egiten duten edo ezakit? Nik uste dut beti joten bazara feste batera, eta entzuten duzu soinua, eta jartzen zara tenten, ezagutzen ditu, nortzuk dira, edo argazkiak, edo beti zahetzen zara, azkenean, igual, hemen Iruñerrian behi daudela, auzo eta herri gehienetan, ez dakitzen bai izango diren, pero igual 10 talde edo, Etxantrean, Tarrabian, Burlatan, Azpilagaina, Aldezarra, Arrosaria, eta igual joten zara ja igual Gipuzkoara edo Bizkaira, eta daude talde Gipuzkoan daude bi, daude talde gutxiago. Eta hemen Iruñan izan da, normalen ezagutzen dituzu, porque ezagutzen gara denak. Igual ez guztia, baina taldeko lau bost ezagutzen dituzu. Eta beti jartzen zara pizka eta erret, nor izango dira. Soinua ere hunkigarria izango da, ez? Zuentzat, edo ohitutak zaudete eta... Bueno, bai, da soinu polita eta potente bat, no? Azkenean, gero bai, gehiago elkartzen bazara, no? Horrelako korrikan elkartu gara nizbait, eta soinu hori azkenean da kale itxi batean ere, da potentea eta... Hori da hasiera batean bilatzen dena, ez? Udaberria esnatu. Hori da, printzipioz hori da esaten dutena, ez? Soinu horrekin udaberria esnatu edo eguraldi hona datorrela, iragarki edo ezakit. Bai, gainera, eguraldia ona daukagun hauetan orduan. Bai, a ber, egotzen badu, azte honetan, bai. Gertu zaudetela sumatzen du. Hori da, bai. Noiz esan dugu martxoaren batean mutiloan, ze ordutan edo... Mutiloan egiten da, 3 urtea, egiten da txokolata da, lehendabizi 6etan, eta gero 7 erditan ateratzen da kalejira bat. Eganan, daramagu 3 urte edo, atera ditugu personai propioak, igual lehen bai ziren lantzekoak, edo meretxin, horrelako, eta daramagu 3 urte sortu genuen taldetxo bat, eta daramagu 3 urte sortu ditugu pertsonei berriak, pixkat ibarrekin lotuta, eta gero gazte implikazioa pixka bat erakartzeko, eta hori egiten da kalejira bat, eta pixka bat, Ongi, egun politak datorren hauek, ez? Bai. Badaukazue webguneren bat edo sare sozialetan gehiago... Sare sozialetan hiltzen gara, Facebookako lagun bat, erabiltzen duela taldekide bat. Facebooka, eta Facebooka bakarrik. Aranguren Goioaldunak jarrez gero? Bai, jatzen duzu Aranguren Goioaldunak eta ateratzen da horria. Eta hor ere apuntatzeko aukera aldago? Bai, hor idazten duzu mezu bat edo, eta taldekide bat eramaten duela hori, eta horki listo. Ederki urtzi, ez dakit zerbait gehiago nabarmendu nahi duzun edo azpimarratu? Ez, principios ez, generan importantea dela, euskal kultura bizkat aurrera eramatea, sustatzea, edo, eta bai joanekin, bai musikarekin, azkenean gurea da, eta
egin behar dugu da bat, egin behar duguna, hemen Herrian edo Euskal Herrian. Bai, eta gauzak ateratzen direla, ez, nahi izan ez gero. Bai, azkenean, bai, elkartzen zara eta, bai. Bai, hor daukagu zuen adibidea. Bai, azkenean, bai, borrokatzen baduzu, gauzak ateratzen dira eta gauza polita egiten dira, eta, bueno, eta horrela ere, auzoa edo herria edo ibarra bizirik mantentzen da. Bai, herritik eta herriarentzat. Hori, importantea da, bai. Bai, eskerrik asko gurekin izanagatik. Ni esker, bai. Eta hurrengora arte. Bai, aio. Agur.